Komunikatu honen bitartez, Zabalea 30ean okupatutako etxebizitzaren inguruan gertatu dena salatu eta ezagutarazi nahi dugu. Duela ia 2 aste Galdakoko etxebizitza sareak aipatutako etxe honi buruzko okupazioaren berri izan zuen. Etxe honek urteak zeramatzan erabilerarik gabe. Bestalde, bertan bizi diren familiak errefuxiatuen laguntzarako den CEAR programaren baitan daude. Beraien herrialdeetan jasaten zuten jazarpenaren ondorioz, ihes egin eta gero. Hilabeteak zeramatzaten alokairuzko etxebizitza baten bila, eta naiz eta CEARrek urtebeterako alokairuaren ordainketa ziurtatu, ezinezkoa izan zaie. Jabeen eta inmobiliarien erantzuna, izaera arrazista eta klasista izan duen etengabeko ezezkoa izan da. Ez da bate ere erraza, merkatu kapitalistak inposatzen dituen oztopoak gainditzea. Are gutxiago emakumea, ama eta migrante arrazializatua izan da. Zituzten bide guztiak agortuta eta beraien kargu seme-alabak izanik, etxe horretan bizitzea beraien irtenbide bakarra zen. Etxe bizitza hauetako biztanleak epaiaren desaloko aginduaren berriarekin esnatu ziren. Hau gauzatzeko arrazoia, eraikinaren ustezko egoera arriskutsu baten aitzakiapean gauzatu zen. Konfiantzazko arkitektu batek, txosten batean, kontrakoa ziurtatu bazigun ere. Egoera honen aurrean, etxe horretan bizi ziren pertsonek beraien borondatez irtetea erabaki zuten. Behin etxea hustuta, jabeek etxerako sarrera guztiak adreiluz estaltzea erabaki zuten. Eraikina aurreko erabilerarik gabeko egoerara itzuliz. Beste behin ere, jabego pribatuaren logika etxe bizitza eskubideari gailendu zaio. Guk irmoki salatu nahi dugu egoera hau. Jabeekiko gure jarrera negoziazioaren aldekoa izan da. Erabilerarik ez duen espazio horri jabeek irtenbide bat bilatu arte, erabilera sozial bat ematearen aldekoa hain zuzen. Etxebizitzaren merkatuaren espekulazioak ondorio sozial larriak sortzen ditu gure auzokidengan. Eta argi utzi nahi dugu ez gaudela hori onartzeko prest. Praktika espekulatibo horien aurrean, guk argi utzi dugu zein den gure lan egiteko modua. Auzolana eta lan kolektiboa. Izan ere, erabilerarik gabeko espazio horri garbiketa ederra eman diogu. Argi utzi nahi dugu etxebizitza duin bat lortzeko eskubidearen alde borrokan eta lan egiten jarraituko dugula. Gure auzokideen etxebizitzak defendatzen. Elkartasunean eta elkarlaguntzan oinarrituta, sistema kapitalista eta patriarkal honek sortzen dituen justizien aurka. Etxerik ez jenderik gabe, jenderik ez etxerik gabe. Kapitalaren aurrean autodefentsa eta elkarlaguntza. Delitua